7.215 euro ditugu Miluzeko zakuan gaur. Zakuaren bila abiatu gara banderekin. Horia, berdea eta gorria gure proposamenak. 7 herrialde eta 6 kokatu ditugu. Trukaki erabiltzeko aukera zegoen bebai, baina ez dugu trukakirik erabili, besteak beste, intuizioei kasu egiteko. Ibon Beñat, damututa ez, zalantzak... Ez, dana dalakua eta jazta. Hoi da, erantzundako erantzun dugu, así que, baina ber. Yemenekin zalantzak? Handiak. Nolakoa dela, esango zenukete, edo gorria zergaitik? Nik ideik ez. Ibonek ideiarik ez. ez. Zergaitik? Ez dakit. Hor, eske, omanekin nazten naiz hor, omanen ondoan dago, eta omanekin nazten naiz, baina omanen ere, oin ez dakitzeko uste. Odeik jakingo du akaso. Odeik, Bai, seguro seguro. dakila. Bueno, zuek bez, 7tik 6 asmatuta txarto ez, eh? Ez, Eta esan dugu, 7tik 7 asmatuta, zakua gaur astigarra gara. Zakua gaur gurea nahientzat. A ber, ba. Lehenengo finala, eta bituzte ondo kokatuta zaudeten zakuaren bila. Bai, Hau gauz, lusatzen zuek. bai, nahitzea. Jode. Zer sentitzen da? Dantzan izateko. Bihotzaka, Bihotza taupadaka. topera, bai. Gorri, bihotza Hori ere. da. Ba, etxeko guztiak ikusten, ia zer gertatzen den Euskal Herri guztia be bai, ba batera, geratuko garalako edo zakua banatuko dugulako. 7.215 euro jokoan Miluzen gaur, Yemeneko banderak gorri aldarama. Bai!